Nahi genuen, euskeraz bizitzeko zailtasun gehiago, hori jok baino, zailtasun gehiago dauzkan herri batean. Eta asmoa daukagu, hori euskeraz bizitzeko daukagun errestasun horrek ematen digun poz hori zabaltzeko eta konpartitzeko gogua geneukan. Oriotar kuadrilla bat juntatu nahi dugu, euskeraz naturaltasunez biziran kuadrilla bat, eta jo nahi dugu zailtasun gehiago dagoen toki batea, iruditzaigulako han ere badaukagulako guk zer ikasila. Han ez daukate hain erraz euskeraz bizitzea, baina hor ondorioa da han oso kontzientziatuta daudela. Hango euskaldunak daude bizi-bizi, eta asko daukagula egingatik ikasteko ere. Esperientzia bat konpartitzea. Mezu bateratu bat ematea. Mezu bateratu bat eman nahi dugu, euskararen aldekoa, iruditzen zaigulako bi hanka horiek behar ditula. Guk daukagun errestasun hori eta haiek daukaten gogo hori, iruditzen zaitu uztargarriak diala eta alkarra berazteko modu bat izan daitekela. Hori da hain zuzen euskeraz bizi-bizi kanpainarekin lantzen ari geana, iruditzen zaigu hemen asko daukagula hobetzeko hortak gu beizigea euskeraz oso natural, oso normal, baino bizigea natural eta normal erderaz ere, ez daukagu euskeraz bizitzeko haiek adibidez daukaten zera hori, tensio puntu hori falta zaigu, hemen ikustete hori, hemengo errestasunak ekartzen dula jendeak komodotzea, eroso egotea, nik uste horregatik eredu oso ona diala, larren gotzeko euskaldun horiek. Da goizeko zazpiterdik alden, goizen goizo hemendik ate autobusen, bertan jun, handik korrika pasa baino lehentxio aldatu ara, korrika egin, Joan bakoitzak egin dezala nahi duen beste korrika ez? Abildarian arabera. Abildarian arabera. Nik 10 kilometruz ditut egingo, nik ingoet bat, itxegoet, edo bat eterdi. Hortik angora askoz gehiago ez, baina egongo da jendia, ez da zaila, ni baina askoz gehiago ibiltzen dara, eta egin dute, bakoitzak bere, gogo eta nahien arabera. Eta gero bukaeran, juntatuko gea, bertakok eta hangok, eta pentsatzen dut, ingo degula. Aukera politare bada, ez korrekain nahi duenak, hango parajetan eskatatzea hemendikan, eta hemen herrin jende pila ibiltzen da korreka, goizen goizo, eta ikustea jende pila korreka hor du, hauentzako ere aukera polita, ez? Lagun bat goiz hortan herrin jardun berren, area jun eta hango ingurutan kilometro batzuk iteko. 50 biltzen bagea primeran, 30 biltzen bagea ere bai, eta 20-25ekin igual jungo ez? Azkenen kopuru bat jarri izan gehiagi pentsatu gabe, eta gaudela jungo gea, eta zalapartateako dugu, eta ez da ere ez, kantitate behira ez dira, baina nahi deuna... Guztiai, jartzakeko erronka bat jozak. 50 bat ez, nik uste, 50 inguru nik uste bilduko ditugula.